Espainiako gobernuak adin txikiko migratzaileak artatzeko moduarekin. Atzo elkartu zen Nerea Melgosa ongizate gazteria eta erronka demografikoko sailburua Espainiako gazte eta haurren ministerioarekin. Eta banaketa ez ezik, memoria ekonomikoa barne duen plan integrala eratzea eskatu zuen. Bileraren ostean, mahai gainean haurretan eraben banaketa soilik planteatu zutela salatu zuen, baina hala ere Jaurlaritzak orain arteko jardunari eutsiko diola baieztatu zuen. Eguerdion guztioi. Manuel Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak euskal hizkuntzaren erabilera areagotzearen erronka azpimarratu nahi izan zuen atzo Bilboko Euskalduna Jauregian euskararen nazioarteko eguna ospatzeko antolaturiko ekitaldian. Hortxe dugu erronka, erabilera areagotzean. Hurrengo belaunaldiek, ume eta gazteek, euskaraz ondo ikasi ostean, aisialdian euskaraz bizi ahal izatea amesten dut nik. Ikasketak bukatzean, lanean, lankide artean, bulegoan eta kanpora begirako harremanetan, euskaraz bizi ahal izatea amesten dut. Euskara defendatzeko aldarriari dagokionez, ekintza zuzenak ere gauzatu ziren atzo. Tartean, Gorka Torre eta Aintzak Urrutxaga Euskal Herrian euskaraz taldeko kideek Baionan eginikoa. Bertan, bi ekintzaileak Justizia Jauregiaren atarira igo eta Justizia Euskararentzat leloa idatzi zuten pintada moduan. Horren ostean atxilotu egin zituzten, baina aske dira jada. Eguerdion guztioi. Ordu 2:01 diren honetan emango digu hasiera gaurko albistegiari. Atzo, euskararen nazioarteko eguna ez ezik, Nafarroaren eguna ere ospatu zen. Hori dela eta, burujabetza eta identitatea aldarrikatu nahi izan zituen Foru Elkartuk. Asteartean, Nafarroaren eta euskararen egunean, abenduaren 3an, hizkuntza eta identitatea ahantzian geraz dadin, Foru Elkartuk Nafarroako subiranotasun politikorako topagune eta eztabaidagune plural bezala izendatzen den organismoak elkarretaratzea antolatu zuen Iruñeko Sarasate pasalekuan. Bertan, dozenaka lagunen aurrean, foruei egindako monumentuan Nafar banderek izan zuten protagonismoa. Azken 25 urteotan, Orreaga Fundazioak antolatu ohi du ekitaldia. Baina urteen adierazi duenez, erreleboa emateko beharran izan da antolaketa aurrera emateko giza baliabiderik ez zuelako. Festa eta memoriarako eguna izan zen arren, aldarrikapenentzat ere lekua utzi zuen Foru Elkartuk. Ozen adierazi zutenez, Nafar soberania defendatzen dute, hizkuntza eta herrialdearen defentsa sutsuarekin. Izan ere, Foru Elkartuk, informazio saioak eta eztabaidaguneak antolatzen ditu Nafar historiaren inguruan, Lorafnaren inguruan, euskal mitologia, euskararen bilakaera eta bar. Informazio eta eztabaidarako gune hauek presentzialki naiz sare sozialetan aurki daitezke, edonoren eskura. Erakundearen mezuaren ondoren, kantuaren eta dantzaren momentua iritsi zen. Gerturatutako lagunek euskal kantuen melodiaz, dantzaz eta irrintziez bete zuten Sarasate etorbidea. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, izkutukoan nire baitan bizten diren bazter miresgarriak ikusten. Hernanin berriz, burujabetzen eguna ospatu zuten pasaden azaroaren 30ean. Ekitaldia Hernani burujabe ekimenaren barne kokatzen da, eta herritarrak elkartu eta martxan dauden proiektuen berri ematen aritu ziren. Badira 3 urte Hernani burujabe ekimena hasi zutela, Hernaniko burujabetzak batzeko proiektua da eta gaurko egunean burujabetzen eguna ospatzen ari dira herritarrak elkartu eta proiektu hauek ezagutzeko. Hiru urte dira, Hernani burujabe aurkeztu genuenetik, naiz aurretik ere lana egin behar izan genuen, zerbait txukuna aurkeztu ahal izateko.
baina 3 urte hauek eraikuntza prozesu bat izan dira, burujabetza ezberdinak lantzen aritu gara, eta urteroko lan horren erakusgarri ere bada gaur hona ekarri gaituena, ezta? Guretzat hemendik aurrera estrategikoa izango da, Hernanin burujabetzen inguruan lanean aritzea, horretarari gara egokitzen gure parte hartze egitura guztia, bizitzeko beharrezkoa diren sektore horietan alik eta burujabetza handiena eskuratu ahal izateko, eta hori alik eta herritarren parte hartze handienarekin egin ahal izateko. Ez da prozesu erresa, baina oso emankorra izaten ari da. Bueno, 3 urte baditu ekimenak eta bigarren urtea bada burujabetzen egun egiten dela, eta pixkat nahi dena da azkenean urtean zehar sektore bakoitza bere proiektutan sartuta dago, eta honek balio du denak denen berri izateko. Gaur hemen bildu dira moneta, zaintza, telekomunikazioak, etxebizitza, bioaniztasuna, energia, elikadura eta hezkuntza. Eta denak denen berri izatea, azkenean hau proiektu bateratu badalako eta ikuspegi orokor bat eman nahi dugu. Eta ere ospatzeko aurten indakoa, eta aurrengo urteako energia hartzeko ere bai. Mikel Zabaltzaren erailketaren urteurrenaren ingurumarietan, Jusapolek Zabaltzaren inguruan izandako hitzak gaitzetsi ditu egiari zorrek. Hala, babes askatu du memoriaren alde lan egiten duen elkarteak, polizia sindikatuak sare sozialetan plazaratutako gezurraren harira. Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko ekitaldia burutu zuen Eusko Jaurlaritzak atzo arratsaldean Bilbon. Bertan, Imanol Pradales lehendakariak, ekintzaile eta bolondresek euskararen biziberritzean izandako papera aintzatetsi izan zuen eta etorkizunerako bidea batera egiteko deialdia ere luzatu zuen. Zubiak behar ditu euskarak, zubi berriak, eraskotako zubiak, gozameneko zubiak, baita emozionalak ere. Euskarak guztion mugimendua behar du. Guztiona delako euskara, euskaldunena, euskaldu izango direnena, eta baita ez direnena ere. Komunitate sendo, bizi eta kohesionatu bat dugu helburu. Guk euskaraz, zuek, eurek, denok, zergaitik ez. Ipar Euskal Herrian, aske utzi dituzte Gorka Torre eta Aintzagurrutxaga ekintzaileak atzo Baionan egin zuten protestaren ostean.
Izan ere, Gurrutxaga eta Torrek, Euskal Herria Euskaraz taldeko kide direnak, Justizia Jauregiaren sarrerako goialdean ezarri eta euskararen aldeko pintada egin zuten atzo. Euskararen nazioarteko egunaren harira ere, ekitaldi instituzionala gauzatu zuen atzo eguerdian Bilboko Udalak. Bilboko Udalak ekitaldi instituzional batekin ospatu du Euskararen nazioarteko eguna, Eider Inunziaga Udaleko Euskara zinegotzia eta Juan Maria Aburto alkate izan dira bertan, bestelako agintari eta ordezkarirekin batera. Gaurko ekitaldian Bilboko dantza taldeak komendu dituzte eta bakoitzari oroigarri bat eman dio alkateak euskal kulturaren alde egindako lanaren aitortza gisa. Bilboko Udalak aurtengo euskararen egunean Bilboko dantza taldea komentzea erabaki du. Talde hauek euskal kulturaren benetako transmisoreak dira eta euren ekarpena funtsezkoa izan da eta funtsezkoa da. Gure hizkuntza biziri mantentzeko eta guk bereziki hizkuntzaren zabalkundean burutzen duten lana baloratzen dugu. Bilbon dauden 10 dantza taldeen izenean Gazteriko Uxue Milarrek hartu du hitza eta ondorengo hausnarketa hau egin du. Euskal folklorearen oinarri euskara delarik, honen transmisioa euskararen bitartez egitea ezinbestekoa litzateke. Ez alda euskara gure ondarea partekatzeko tresnarik garrantzitsuenetariko bat? Antza guretzat bada, hemen gauden guztionzat bai. Baina gaur egungo gizartean euskal folkloreak duen harrera gero eta urrunagoa da. Gizarteak euskal folklorea ikuskizun utz eta urrun bat bezala ikusten du, turistekin gertatzen den bezala. Euskal folklorea herriarena izatetik gutxi batzuen afizio bat izatera Bien bitartean Juan Maria Aburto alkateak gogoratu nahi izan du guztion lana dela euskara balioan jartzea. Ehuntzea guztion lana da. Arizari, pertsonaz pertsona. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, abestia dioenez. Bilbon ere, bai, hortaragoaz. Ekitaldi instituzionala txistu bandaren emanaldiarekin bukatu da udaletxeko arabiar aretoan. Euskaltzaindiak eta Espainiako Kongresuak hitzarmena sinatu zuten atzo. Akordioaren arabera, Espainiar estatuan justizia arloan euskararen erabilera sustatzea adostu zuten. Eusko Jaurlaritzak adin txikiko migratzaileak artatzeko plan integrala sortzea eskatu dio Espainiako gobernuari.
Atzo Madrilen Espainiako Gazteria eta Haurren Ministerioarekin izandako bileraren ostean, Sánchezen gobernuak haur eta nerabe horien banaketa soilik jarri duela mahai gainean adierazi zuen Nerea Melgosa, ongizate gazteria eta erronka demografikoko sailburuak. Eusko Jaurlaritza beste behin kritiko agertu da adingabeen planaz Espainiako gobernuarekin. Eusko Jaurlaritzak eta 3 lurralde historikoetako foru aldundiek familia referenterik gabeko adingaben banaketa orekatua eskatu dute autonomia erkidegoen artean, haurren eta neraben konferentzia sektorialean, hauei arreta hobea eskaintzeko aukera izateko babesik gabeko kolektiba baitira. Konferentzia horretan Kanariar uharteetatik, Zeutatik eta Melillatik kanpo dauden adingaben banaketa jorratu da. Nerea Melgosa sailburuak esan du mahai gainean jarri zaien migrazio politika bakarra neska mutil horien banaketa delako, eta ez dagoela beste ezer. Esaten nuen bezala, oraintxe bertan bukatu dugu kontingentzaren planaren puntua, guretzako izugarria izan da kontingentza planaren atzean zer zegoen entzutea, batik guk entzun duguna da bakarrik repartoaren hitza, eta ez dugu ikusi nola zegoen memoria ekonomikoa, nola zegoen ere baliabideak, zertarako den reparto hori, eta horretarako triste jarri gara, eta ikusi dugu hori ez da gure politika, eta guk eskatzen genuen politika migratoria. Konferentzian telematikoki parte hartu ondoren Melgosak azaldu du Imanol Pradalesen gobernuak kontingentzia plana hitz egiten duenean bat aipatzen duela memoria ekonomiko errealista batekin, neska mutil horiek gizarteratzeko eta batez ere ministerioak autonomia erkidegoei harrera egiteko jardueren plangintzarekin. Horregiazko kontingentzia plan bat egiteko eskatu dio sailburuak Espainiako gobernuari. Horregatik berriro eskatu diogu estatuari kontingentza plan bat egitea, baina egiazko plan bat egitea gure oinarriarekin, baliabideekin, gizabeliadekin eta baliabide ekonomikoarekin. Ordua da eta niretzako izugarria da 5 hilabete eta gero puntu berberan egotea. Era berean Jaurlaritzak eskatu du iparraldeko mugatzat hartzea eta igaro bidan dauden pertsonak kalitatez hartatzeko baliabideetara zuzendutako diru zuzkidura handitzea. Nafarroako foru gobernuak Mario Gaviria omendu nahi izan du. Hala, hil ondorengo 2024ko urrezko domina eman zioten soziologoari. Atzo gauzatu zen honen inguruko ekitaldian Nafarroaren eguna izanik eta bere alabak bertaratu ziren aintzatespena jasotzera. Mario Gaviria soziologoaren alabek 2024ko urrezko domina jaso dute astearte honetan Nafarroaren eguneko ekitaldian. Txibite lehendakaria izan da domina eman duena, eta lehendakariak adierazi duenez, gizartearekin duen ikusmin sakonagatik jaso du. Bere hitzaldian Txibite lehendakariak gogora ekarri ditu Mario Gaviriaren hastapenak, 60ko eta 70ko hamarkadetako hirigintzaren azterketan, bai eta gizarteratzea eta 2000 urteetako arraza eta etnia diskriminazioa bezalako gaien inguruan izan zuen interesa ere. Gizon konplexua eta poliedrikoa zen adierazi duenez Txibitek. Bere ibilbidean, soziologo Riberoa Iruñan eta Zaragozan bizi izan zen. Erresuma Batuan eta Frantzian ikasi zuen eta Pensilvanian eta Los Angelesen irakatsi zuen. Bere lanbidea Mozambike edo Benidorm bezalako leku urrunetan eginez. Nafarroako lehendakariak Gaviriak Nafarroari utzitako 3 ekarpen handiak azpimarratu nahi izan ditu. Bizitza ona, etika ekologista eta konstruktibitate kritikoa. Txibiteren esanetan, Gaviriak imaginatzen zuen gaur egun sortzen ari garen Nafarroa. Iraunkortasunaren, berdintasunaren eta oparotasun partekatuaren Nafarroa. Bestalde, Nafarroako soziologia eta politologia elkargoko dekano lehendakaria den Manuel Rodríguezek elkargoa pozik dagoela adierazi du. Ekintza horrek lanbiderako duen esanahiarengatik. Gainera, Gaviriak lur honekiko lotura handia izan du, nabarmendu duenez. Kortesen jaio zen eta Herribera, Huerta, Ebro eta Bardeak ardatz nagusiak izan dira haren bizitzan. Atzo espetxerat zuten Martuteneko kartzelan, Pasaian larunbatean bere bikotekide ohia Ana Leonor erail zuen gizonezkoa.
Pasaiako erailketa matxistaren ustezko egia behin-behinean espetxeratzea erabaki dute. Emakumearen aurkako indarkeriaren arloko Donostiako epaitegiak erabaki du genero indarkerian hilketa delitua egin duelakoan. Ertzaintzak aurretik bitan ikertu zuen Ana Leon horren bikotekideoia ari tratu txarrak emateagatik. Pasaian ere hildako emakumeak 2020an salatu zuen bikotekidea eta urruntza agindu ezarri zioten, baina 2 urte geroago artxibatu egin zuten kasua. Bada astearte honetan jakinda halaber 2021an ertzaintzak atestatua zabaldu zuela ustezko hiltzailearen aurka. Ondorioz ikertu egin zuten emakume berak jasandako eraso baten berri izan ondoren, baina ez zuen salatu nahi izan. Bien bitartean astearte arratsaldean bildu da Emakunde bekoz beko Pasaiako elkarte feministarekin, indarkeria matxistari buruzko erakunde arteko protokoloaren esparruan Leonorren kasuan jarraitu zen prozedura instituzionalari buruzko azterketa egiteko. Protokoloak irekita jarraitzen duela, gaur arratsaldean protokolo horren baitan bilera badago deitua, kasu hontan Emakunde eta bekoz beko elkartearen artean, eta protokolo horren jarraipena egingo da. Ubarretxena bozeramaileak jakinarazi duenez bilera indarkeria matxistako emakumei arreta integrala emateko erakunden arteko 3. akordioan ezarritako prozeduraren barruan egingo da. Bestalde Gipuzkoako Sosarrazakeriako etxeko langileek Leonor lankidearen omenezko elkarretaratza deitu dute abenduaren 4ako, arratsaldeko 5etan Pasai Antxoko San Fermin elizaren aurrean. Donostian, gizonezko bat atxilotu dute Igeldon, sexu erasoa egiten saiatu izana egotzita. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazitakoaren arabera, astelehen arratsaldean jazo zen gertakaria eta ertzaintzak atzo arratsaldeko 3 inguru atxilotu zuen gizona Gipuzkoako hiriburuan bertan. Atzo izendatu zuten Jose Ramon Bengoetxea Euskal Herriko Unibertsitateko errektore hautagai eta dagoeneko helarazi dizkiote lehenbiziko aldarrikapenak. Izan ere, Unibertsitateko indar batasunak matrikulen zenbatekoa jaitsi dezan eskatu diote astearte honetan Gasteizko kanpusean eginiko agerraldian. Bertan, eskaria 10.500 ikaslek baina gehiago sinatu dutela azpimarratu zuten, bai eta negoziazio mahai bat exigitu ere, aferoren inguruan aurrerapausoak gerta daitezen. Bizkaiko Golkoan, antxoa gazteen batazbesteko biomasa txikitu egin dela ohartarazi dute, azken urtetako jaitsiera oso nabarmena izan ez bada ere. Antxoa gazteen batezbesteko biomasaren beherakada txikia izan da. 2019, 2020, 2021 denboraldietan erregistratutakoa baino handiagoa bada ere. Hala zehaztu du Eusko Jaurlaritzako elikadura landa garapen nekazaritza eta arrantza sailak eta Hazi Zentro Teknologikoa sustatutako antxoaren populazioaren urteko analiziak. Emaitzen arabera antxoa gazteen biomasa 255.000 tonakoa da, denbora serie historikoaren barruan balio ertain baxua, baina azken 3 urteetako balioak baino altuagoa esaterako. Oro har behera egin duen arren gazteen batezbesteko tamaina kanpainaren hasieratik erregistratutako 2. handiena da. Eta hori sailak zehaztu duenez adierazle positiboa da 2025ko arrantza denboraldian errekrutatzeko. Bestalde antxoa helduaren biomasa maila altuan mantendu da, 255.000 tonatan, eta horrek estokaren egoera osasuntsuaren ebaluazioa indartu du. Aurtengo emaitzek izan duten alderdi nabarmenetako bat antxoa gazteek Frantziako kostaldeko plataforma kontinentalera egin duten desplazamendua izan da, Kantauriko uretan presentzia minimoa izanik. Jokabide horrek eskualdeko baldintza ozeanografiko espezifikoen eragina izan dezakeela esan du Aztiko arrantza jasangarritan aditua den Guillermo Boirak, eta hori funtsezkoa dela populazio dinamikak ulertzeko. Behin antxoaren populazioaren urteko emaitzak eskuratuta hori bera antxoaren kudeaketarako kontseilu zientifikoan sartu dute, hurrengo urterako espeziaren harrapaketa onargarriak zehazteko. Kanpainaren emaitzak udaberriko kanpainen datuekin eta antxoaren urteko harrapaketen informazioarekin konbinatuko dira indize sintetikoa sortzeko. Hortik abiatuta hurrengo urterako harrapaketa gomendioak egingo dituzte arrantza jasangarri eta arduratxoa sustatzeko kudeaketa sistema baten bidez. Era berean Aztik egindako analiziak antxoaren biomasa eta banaketa ebaluatzeaz gain beste ikuspegi batzuk ere aztertu ditu. Besteak beste itsas-zaborrei dagokienez 2024an hondakin plastikoen presentziaren gorakada antzeman da, azken urtetan erregistratutako mailen gainetik.
Gasteizen, udalak 80 eta 200 euro bitarteko isunak ezarriko dizkie emisio baxuen eremua errespetatzen ez duten ibilgailuen gidariei. Gasteizko udalak dagoeneko argitaratu du emisio baxuen eremua arautzen duen udal ordenantza. Gutxi batzuk izango dira emisio baxuen eremuak eragindako kaleak. Izan ere, Alaba Generala eta Independentzia eta Prado eta Mateo de Moraza kaleen artean, ia 20 urte autotrafikorik ez dagoela. Gasteizko emisio baxuen eremua ezartzearen helburua, erdialdeko egoiliarrei lehentasuna ematea da trafikoa murriztuz eta hau kontrolatzeko matrikulak irakurtzeko 30 kamera jarriko dira eta eremuaren perimetroan 100 seinale baino gehiago kokatuko dira. Emisio baxuen eremua ez errespetatzeagatik jarriko diren zehapenak ere iragarri ditu udalak. Araudia hautsiz gero eta eremua baimenik gabe zeharkatzen dutenek, 80 eta 200 euro arteko isunak jasoko dituzte. Urtebeteko epean honelako arau hauste bat baino gehiago eginez gero, isunak 130 igo daitezke. Nola nahi ere, emisio baxuko eremua arautzen duen udal ordenantza alegazio aldian dago momentu honetan. Arabako mahastiak izendapenaren aferan, Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren erabakiaren aurrean ez duela Espainiako Auzitegi Gorenean helegitea aurkeztuko berretsi du. Nazioartean, tentsioa nagusi azken orduetan Hego Korean. Izan ere, estatu kolpe bat egin izana leporatu diote indarrean dagoen Yoon Suk Yeol presidenteari lege martziala edo gerra legea alde batez ezartzea erabaki ondoren. Parlamentuak egoera baztertu ostean, oposizioak zentsura mozioa aurkeztuko duela baieztatu du. Gure aldetik, besterik ez. Gogoratu, beti bezala, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Yeah.